Bueno, ba, kaixo guztioi, ongi etorri, lehenik eta behin nere burua aurkeztuko dut. Ni Jon Fernández naiz, eta gaurko Plaza podcastaren gidaria izango naiz. Gaurkoan, galdera bat jarriko dugu mahai gainean. Inoiz baino konektatuago gaude, baino era berean inoiz baino bakardade handiagoa sentitzen dugu. Egia da, eguna hasten den heinean, ez? Lehenengo gauza egiten duguna askok da mugikorra hartu, scrolleatzen hasi, hortxe jasotzen ditugu eguneko lehendabiziko likeak, lehendabiziko mezuak, eta bar, eta bar. Pixka bat ikusiko dugu gaurkoan horrek guztiak nola eragiten du guregan. Pixka bat ea baita ere benetan komunitate bat sortzen ari garen sare sozialetan, edo guztiz kontrakoa. Guzti honen inguruan hitz egiteko, hementxe dauzkat lau profesional izugarriak, eta hasiko naiz beraiek banan-banan aurkezten. Lehenik eta behin hementxe Aiora Larrañaga, psikologo kliniko eta forensea. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Baita ere dugu gurekin Manu Matxinbarrena, psikologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea baita ere. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jarraitzen dugu hemendik, Estibaliz Linares, Deustuko Unibertsitateko Giza Eskubideen programan doktorea eta erronka sozialetan aditua. Kaixo. Kaixo, arrastion. <laughs> Eta azkenik Telmo Lazkano, aholkularia, dibulgatzailea eta ikertzailea hezkuntza eta osasun digitalean. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek lauekin, ja hasiko gara pixka bat gaian pixkanaka sartzen, gaurko gaian. Gaiarekin hasteko, esaten da digitalizazioak gure harremanak aldatu dituela, ezta? Baino nola aldatu ditu harreman hauek, ez? Eta batez ere, non dago, sare sozialak eta pantailak erabiltzearen erabilera arrunta, eta non dago ja, menpekotasun bat nunan nabaritzen hasten garan. Ez dakit nork hasi nahi dun, horrela <laughs> Venga, ba, baten bat. Ba, neu animatuko naz. Ostras, galdetu egin dozunean, Jon, askotan pentsatu egin dut, zenbatetan ipini egin dut ni hori nire artikuluetan, ez da, edo hasi egin naizen edozein, ez da, bai, artikulu edo ikerketa, ez da. Zenbat metatu egin dan, edo zenbat metatu egin diren teknologia gure erabileran, gure pentsateko eran eta gure harremanetan. Eta ikusi ahal dezakegu edonon, lehenengo gure lanen, ez da? Geuden komentatzen, orain bakarrik begiratu egin ahal dezakegu ja jendea, zer dagoen, haien eskuetan, zer ikusten ari diren, zer dagoen, orduan ja ezin dugu pentsatu gizartea teknologia barik. Hori lehenengo gauza, edozein gauza ez da ikertu eta egiten dugularik pentsatu egin behar dugu, ez da, jendea, gizartea, teknologiarekin, orduan, eske sustraiki aldatu egin digu, aldatu egin digu, baina orain dela asko. Ez, azkenengo hamarkadetan, ez orain dela, ez, hau, ez da, eta ni askotan esaten dut, eta ni bereziki nerabeekin lan egiten dudala, ni nire belaunaldia tentiko garaia dala. Haientzako da, pues hori del pleistoceno, por lo menos, ez da? Baina, ostras, daramagu denbora, eta horrek ekarri egin dauen erronka sozial, etiko eta moral oso desberdinak ekarri egin digu, eta orain ikusi behar dugu nola gestionatzen eta nola kudeatzen ditugun gure harremanak, eta gure harremanak superpertsonalak. Adibidez, ama edo aita bezala nola harremantzen gara adibidez gure umeekin. Zer egiten dugu haien aurren, zer esaten diegu, nola erabiltzen ari garen, ezta? Eta nola proiektatzen garen mundu digitalean eta aldi berean gu aita edo ama bezala. Ez dakit zuek zerbait gehitu nahi duzuen hemendik. Bai, ni erabat ados nago, nik uste dut sare sozialek, aldatu dutela egoera, eta hankaz gora jarri dutela gure bizitza. Eta behar bada ez digu denbora eman konturatzeko zenbateraino aldatu diguten, ez? Egia da, izan dela pixkanaka, pixkanaka eman den aldaketa bat, eta gaitz batzuk eta kontu batzuk aspaldikoak dira. Baina egia da, igual ez dugula ez da denborarik eduki hausnartzeko gure erabileraren inguruan, eta orain konturatzen ari gara, ze gizartean gauden eta honek ze ondoriok ekarriko dituzten, ez bakarrik guretzat, baina baita ere, hurrengo belaunaldientzat. Eta nik uste dut puntu horretan gaudela, ez, hausnartzeko, ikusteko, hankaz gora jarri dituzte gure bizitza guztiek, onerako eta txarrerako. Eta orain pixkat fokatzen ari gara zer aldatu dezakegu edo nola egin dezakegu, onura horiek maksimizatzeko eta aldi beren existitzen diren kalte horiek minimizatzeko. Nik uste dut hortan gehiago sakonduko dugula geroxeago, baino era berean nik galdetu nahiko nizueke, noiz hasi behar dugun pixka bat, gure burua zalantzan jartzen, edo eta pixka bat, hitz egiten, noiz hitz egiten dugun benetako pantaila menpekotasunaz. Eta ezohiko erabilera batetaz, hau da. Nik uste dut telefonoek, orokorrean astelehenetan uste dut egiten digutela informe bat de tiempo de uso. Noiz hasi behar dugun benetan larritzen tiempo de uso horretaz? Bueno, hor, irizpide ezberdinak daude, ez? Hori pixkat, horren diagnostikoa egiteko. Hola, orokorkeri baten, erorita, esango nuke hiru oinarri daudela, kakotxen artean. Bat izango litzateke, presentzia ote duen, presentziarik behar ez duen tokietan, adibidez, gidatzen dudanean, lanean nabilenean, ikasten ari naizenean, lotara joan aurretik egin behar dudan azkenengo gauza da, bai edo bai, alegia lo egiteko denbora kentzen dit, edo egun on esaten diot lehenago mugikorrari nere bikoteari baino, ez, esnatzen naizenean, eta halako, interferentziak, ez, gure eguneroko jardunean. Bestetik baita ere, galdera da nor kontrolatzen duen nor, ez? Alegia, helburu batekin erabiltzen dut, edo nahi gabe hartzeko joera dut. Eta eskura dudanean, eskua nahi gabe joaten zait mugikorrera, edo pentsamendua. Hor nire ustez bi hausnarketa horiek interesgarria da, eta azkena da konturatzea gure harremana edo nire harremana berbideratu behar dudala, saiatzea eta ez lortzea. Orduan, normalean, hiru irizpide horien baitan, bultzatzen ditut hausnarketak zentzu horretan, eta hortik, gerokoak ez da. Lehen aipatzen zenuen, Jon, noiz arte dan erabilera arrunta eta noiztikan, menpekotasuna, ez da? Eta ni pixkat, Telmoren harira, gu psikologook, ez, ikusten dugu askotan nolabait, menpekotasun hori dela, gure bizitza, ez, pixkat, pantailen eraginpean dagoenean, ez da? Gure bizitzako gauza arruntak uzten ditugunean alde batera, bai, aktibitateak, lana, jendearekin geratzea eta bar, gure bizitzako gauza arruntak alde batera uzten ditugunean, eta mugikorrekin edo pantailekin gaudenean momentu oro, ez? Hori izango litzateke ja pixkat, Telmok esan duen bezala, ez? Azkenean kontrolatuta dagoenean gure bizitza, pantailengandik, ez? Gainera, nik uste dut horrekin baita ere pixka bat eragin psikologikoari baita ere tiraka eta hori guztia. Nik uste dut askotan eta inoiz baino gehiago hitz egiten dugula, ez? Adibidez, antsietatearen inguruan, depresioaren inguruan, lo falta baita ere, FOMOa, gauza hauek guztik. Benetan, zein eragin dute sare sozialek gure onuran, ez? Gure ongizatean eta gure harremanetan. Zentzu horretan, zer esango zenuke? Bueno, nik uste, alderdi positiboa ere badutela, ez? Osea, beti ere modu neurri egoki batean erabilita, badute alde positiboa, ez? Guk, ikusten ditugu askotan, jendea, benetan bizitzan bakarrik dagoena, ez? Eta, mugikorrak eta sare sozialak aukera ematen diete nolabait, jendearekin harremantzeko, ez? Bakarrik bizi direnak, ez daukatenak sare sozialik, eta harremantzerako momentuan ere, hori lagungarria izaten ahal da, ez? Gero ikaskuntza aldetikan ere bai, badago, eduki oso positiboak, eta bar, badu bere onura beti ere, modu egokian eta modu osasuntsu batean erabilita. Gero badu alde txar asko baita ere, ez? Bai. Ez dakit zerbait. Bai, erabat ados, erabilera problematikoarekin laburbiltzeko hori da, ondorio txarrak sortzen direnean erabileragatik. eta gero komentatu duzunaren, ildora, beharbada askotan lotzen dugu eta erortzen gea kausalitate baten, kausalitate hori ez dagoenean. Kasu batzuetan, antsietate hori eta depresio horiek sortuko dira, ikusten diren edo erabiltzen diren edukiengatik edo erabiltzeko eragatik. Baina beste batzuetan baita ere erabilera problematikoa baino lehen bazegoen beste arazo edo bazegoen beste arazo batzuk. Adibidez, bakardadea, ez da bakarrik sare sozialek bakardadea sortzen dutela, baizik eta batzutan bakarrik sentitzen gea, eta sare sozialek ez dute konpontzen hori, eta gainera eramaten gaituzten erabilera problematiko batera. Baina ez dagoena beti erabat argi, eta kasu guztietan eta kasu ezberdinak egongo dira, hori, kausalitatea ze noranzkoa duen. Orduan, gaitz horiek eta nerabeen eta gizartearen osasun mentala badakigu, ze egoeran dagoen, eta egia da sare sozialek ere hor daudela, eta askotan, elkarrekintza bat dagoela, baina ez dago, edo ez dago erabat argi ze norabidean. Bai, niretzako aipatu egin duzuna oso garrantzitsua da, zergatik eta azkenengo telesailetan ikusten ari garena da, badirudi sare sozialek ekarri egin dutela zerbait berri, ez da? Adibidez, misoginia digitalari buruz asko hitz egiten ari da, manosferari buruz, mugimendu incelak, ze gertatzen ari da, baita ere bakardadearekin, eta asko ipini egin dugu fokua adibidez, mutil gazteetan eta bakarrik daudezenak, eta badirudi daukatela zerbait, no, bueno, baina dago zerbait hor atzean eta ez dala mundu digitala soilik da, zer dago Pertsona horren atzean, ez da? Ze gertatzen den. Eta lehenengo, osea, lehen geneuzkan arazoak, ba, jarraitzen dituzte, baina mundu digitala. Zer gertatzen da mundu digitalan? Dauzka hiru aspektu eta Telmok komentatu egin dituenaren harira baita ere elkartuko nituzke dala. Oso azkarra dala, eta horrek ekartzen dauena da, zu ezin dezula gelditu eta ezin duzula pentsatu. eta beste estimulo, beste estimulo, beste estimulo. Orain ipiniko dugu ume txikietan, ez da? Ume txikirretan hainbeste estimulo jasotzeak da azkarta sartzen eta horrek ekartzen dauena da antsietate eta estresa eta ez badugu hori gestionatzen, badago aldi berean dira, badaude ume oso desberdinak, baina jakin behar dugu nolakoak diren gure umeak, ez da? Edo ume konkretu hori zer behar duen. Orduan, azkartasuna momentuan gertatzen dela, dala danak interkonektatuta gaudela eta oso azkar jasotzen dugula momentuan dagoen informazioa eta horrek ekartzen dituena da baita ere antsietatea, nik behar dut momentuan egotea eta hor egoteak eta hor bai menpekotasunarekin eta hori ikusten dugu baita ere adibidez bideojokoetan, ez da? Zer motatako estimuluak ematen dizkieten umeei hor bertan egoteko. Orduan, bazeuden lehen arazoak, baina mundu digitalak eta oso ondo pentsatuta, ez da, sistema kapitalistatik dala, bueno, ekartzen ditu beste estimulu batzuk horretan egoteko eta menpekotasun hori areagotzeko eta, bueno, ja, txiki txikitatik horretan baldin badaude sartuta, ba, zaila da gestionatzea non dagoen muga menpekotasuna, ala, bueno, erabili arrunta. Nik uste dut Orrestik ondo aipatu duen hortatik, bai nik ñabardura sartuko nioke sare sozial terminoari, ez? Ze hor, da aterki oso handi bat, eta produktu pila bat sartzen dira barruan, ez? Eta batzutan hitz egiten dugu teknologia neutroa izango balitz bezala. Eta teknologia ez da inoiz neutroa. Beti erantzuten dio diseinu, finantziazio eta intentzional zehatz bati, ez? Pertsona, atzean dagoen pertsona, enpresarena, ez da? Beraz, ondo ezberdindu beharko genuke teknologia etiko bat gure zerbitzura dagoena, eta bere zerbitzura nahi gaituen teknologia, ez da? Beraz, ez da berdina TikTok edo Meta, eta Meta edo Mastodon, ez da? Hortaz, hori oinarri hartuta, nik uste dut, ondo ulertuko dugula beraien negozio modeloa zein den, ez da? Eta asko laburbilduta, arretaren ekonomia laburbildu dezakegu ondorengoan, eta da zenbat eta denbora gehiago eduki pertsona bat bere produktuan, are eta informazio gehiago eskuratzen dute. Ondorioz, eragin ahalmen handiagoa dute, eta hori da hain zuzen gero saldua izango dena. Orduan ez da harritzekoa izan, niretzat behintzat, ba, Metan informe internoetan agertzea, nerabe batek bere selfieak kentzen ditunean bere perfiletik, algoritmoak detektatzea pertsona perfil horrek autoestima baxu duela, eta momentu hori aprobetxatzea makillajea saltzeko adibidez. Hor ikusi dezakegu ze eragin zuzena duen autoestiman, baino helburua da komertziala, erabat berak esan duen bezala, ez da kapitalista. Hortaz, bere informe internoetan Metak adibidez onartzen du, eta nik uste dut beraiek baino datu bat xeheagorik inork ez duela, nola eragiten dien, 23%ari autoirudi okerrago bat Instagramen egoteak. Baita ere ideazio suizidarekin ze lotura duen, eta bestelako harremanak, ez da? Hortaz, taldekidek ondo adierazi duten bezala, txanponen bi aurpegiak begiratu behar ditu, ez? Lehendik dagoen arazo bat areagotzen du, baina ez dagoena ere sortzeko gaitasuna du. Bai. Ba, aipatu duzun guztiarekin lotuta, nik uste dut baita, ez, esan dugu, ez, sare sozialek gure konparazioaren kultura edo hedatu dutela, sakondu dutela, denbora guztien gaude, estimulu pila bat jasotzen ditugu, eta nik uste dut ia ezinezkoa dela, nolabait ez, ez erortzea konparazio hortan, ez? Nik uste dut oso zaila dela horretaz aldentzea eta norberari ez afektatzea nolabait, ez? Nola uste duzue benetan, eragiten digula guzti honek, adibidez, ba, gure autoirudian, ez? Nola egin dezakegu ez konparatzeko hainbeste? Buf, eragina dauka, izugarria. Azkenean pertsona batek bere autoirudia egiten du askotan, ereduen baitan, ez? Eta eredu horiek, sare sozialetako eredu horiek, listoia oso altu jartzen dute, ez da? Beti dira, pertsona oso ospetsuak, dirudunak, fisikoki, filtroekin eta bar oso makillatuta eta oso makiatuta daudenak, eta horiek batez ere nerabeengan euren identitatea eta euren, pertsona, ez? Sortzen ari diren hortan, eragin handia dauka, eta ez dira inoiz, maila hortara iristen, ez? Beti, daukate pixka bat autokontzeptu bajugoa bezala esaten dena, ez? Osea, ezin dire iritsi, hain ospetsuak izatera, hain politak izatera, hain, bueno, pues, hain. Hain importanteak izatera, ez? Eta ez da bakarrik besteekin, baizik eta norberarekin ere, azken fin filtroekin sortzen den arazoa, ba sekula ez duzu lortuko filtroarekin lortuko duzun irudia, orduan horrek baita ere, baina horretarako nik uste dut helburua dela hori azaltzea, ba, filtroei muga bat jartzea, edo adieraztea filtroak hor daudela, edo filtroak deuseztatzea, auskalo baita ere, Telmok azaldu duen bezala horrek baita ere interes batzuk dauka, bueno, promozionatzen duelako ideal batzuk, eta claro, azkenean oso zaila da horretara heltzea, porque eske ez dute lortuko, osea, filtroarekin lortzen duten irudi fisiko izugarri hori, claro, lehen ez geneukan hori, imaginatu, edukiko bagenu ispilu bat non geu aukeratzen dugun nola izango garen, eta filtro batzuk aukera hori ematen dute, orduan, horrek eskatzen du lan asko gure aldetik, gizarte aldetik, esateko, bueno, zu zarena zera eta filtroekin iritsiko zara nonbaitera, baina filtro horiek ez dira errealak, ez da ere. Bai. Bueno, baita ere, lehenik bai geneuzkan, ez da, perfilak eta irudiak eta nahi genuen horretara heltzea, modu baten edo besten bai. Baina, claro, orain dala, lehen esaten nuen moduan, ez da dala, zenbat estimulo dekozun eta zein azkar eta zein arin, da bakarrik hartzea sakeleko telefonoa eta hor dekozu, ez da? Zein den erreferentea eta zein den irudia, ez da? Eta hor badaude bai autore batzuk, adibidez Remedios Zafra honi buruz asko lan egin dauena eta da irudiaren zaurgarritasuna. Dala nola sare sozialak bere istorioak baita ere badaude horretara bideratute. Ez suposatzen zen gure artean sareak ekartzeko, baina da batez ere jakiteko zer egiten dauen besteak, zergaitikan, zeren eta gizarteak behar dau eta gu behar dugu besteon ez da, validazio hori, eta validazio hori bilatzen dugu, eta da likea horrela hasi egin ziren, ez da? Hau da, zuk dekozu argazki bat eta ematen diozu like, zer bilatzen ari da zu validazioa. Eta da instrumento eta da tresna bat orain gainera neurtzen dauena, badakizu zenbat validata, eta hor dekozu zenbat validatatu dizuten argazki hori edo zer irudia edo zu zeu azkenean, ez da? Zeren eta ez da bakarrik argazkia da, zer zaren eta zer egiten ari zaren. Adibidez orain lehen geuden komentatzen, FOMOarekin lotuta, ez da, da, FOMOa ekartzen dau bidaiatzea. Ni bidaiatu egin behar dut. Orain gure, bena, ez dugu ipiniko bakarrik ez da nerabezaroan. Gu geu behar dugu bidaiatzea. Eta ahalik eta urrunen. Zergaitik? Zergatik, ipini egin dute gure beharra. Hor da, jutea orain Malasiara da como lo más. Edo, nola izatea ama edo aita, edo zer egin, edo zer jaten degun. Orduan, pentsatu zer egiten ari garen. Janariari argazkiak egiten ditugu. Hori, lehenengo belaunaldietan egiten zan, igual egiten genuen, igual, ez dakit, amamari bidaltzeko gehienez, baina danak jakiteko zer jaten dugun, hor dago irudiaren zaurgarritasuna. Ikusi behar dutelako zer egiten dugun, nola egiten dugun, eta zein modutan behar dugulako bai, baliotasun hori. Ni erabat ados, ez? Nik uste dut batez ere, nerabezaroan, baina ez bakarrik, bere balore autoestima eta identitatea eraikitzen ari den momentu baten, sartzen dira askotan produktu baten, nun egiten diren konparaketa pila bat, desitxuratuak, eta gainera balioztapen konstante bat. Eta horrei gehitu, kakotxen artean kontaminatuta dagoen algoritmo baten baitan. Diot hau ze, oantxe, bueno, oantxe, joan dela urte bete, atea zan, Estatu Batuetan auzi bat, eta 15 estatu federalek auzipetu zuten TikTok. Eta horien artean, dokumentazio horien artean ikusten zen algoritmo horrek zer lehenesten zuen da zerren arabera. Eta justu gai asko atea zian, baina hemen lotuta dagoen bat izaten zen, edertasun, prototipo zehatz bat lehenesten zela. Claro, horrek egiten duena da, konparatzen zarela beti zu baino, ez, ba, politagoa den, baten batekin, ez, ba, hor kalean dagoen aniztasun horretan, ez da? Hortaz, nik uste dut konparaketa horiek saihestezinak direla, ez badira regulatzen, legez, sare sozial hauek, ze ez dira autorregulatuko. Eta hori gertatu zen orain dela 3 urte, Instagramen egin zuen aldaketa bat, ez bolondrezki, baizik eta presioa askoren ondoren, like kopurua izkutatzeko. Bai, ez dakizu zertan jarri behar, 127k like eman dute, baizik eta Aitorrek eta beste hainbatek. Baina TikTokek justu momentu horretan egin zuen kontrako eta puztu egin zuen kopurua, zenbaki zehatz baten. Eta beste faktore batzun ondorioz, nerabe asko joan zian TikTokera. Bale. Jolin. Nik uste dut hemen temazo polita atea deula, bapaten. Osea que, baina, bueno, aurrera jarraitu behar deu, eta, nik galdetu nahi dizuet baita ere pixka bat sare sozialetan azken aldian baita ikusten ari garen, gorroto mezuen, zabalkundea eta pixka bat diskurso toksikoak eta horrela baita ere areagotzen diela, eta ze eragin duen guzti honek guregan eta baita ere gazteengan. Bueno, ba, eragin handia nik uste, zeren aurrez aurre esateko ausartzen ez garen gauzak erresago egiten zaigu idaztea, ez? Eta gorroto mezua bidaltzea edo diskurtso toksikoak izatea, ez? Nik uste du jendea, ba, igual pertsonalki edo aurrez aurre ez dela hain ausarta izaten eta pantaila baten atzetikan edo ba, ausardia handiago dugu edo zer gauza bidaltzeko, ez? Hortikan ere ziberbullying eta holako historiak ere asko ikusten dira, ez? Osea, mehatxuak, bullyingak eta abar, nik uste dut areagotu direla pila bat. Erresagoa da, ez? Pantaila batekin gorde egiten naiz eta boteretsuago bihurtzen naiz, ez? Edo zer gauza esateko. Ba, lehenengoz, niretzako beti honi buruz lan egiten dudanean, bai familiekin, nerabekin eta txikirrikin, lehenengo gauza da gorroto diskurtsoari ipintzea izena. Hau da, ez gaude hitz egiten gorrotoari buruz, gaude hitz egiten edo misoginia, edo matxismo, edo arrazismo, edo kapazitismo, hau da, ez dauka izenak ditu. Hori oso garrantzitsua da, zergatik ze horri ematen dio historia eta ematen dio zein dan, horren, bai arrazoia, ez da? Hori alde batetik, gero beste aldetikan uste dut dala zabalgune bat, ez da, mundu digitala eta lehen geneuzkan arazoak bertan ipintzen ditugunak. Niri kostatzen zait ipintzea modu oso negatibo batean, zeren eta uste dut baita ere gazteek daukatena da saretuak daudezela, eta sare oso potenteak ekarri eta egiten dituztela mundu digitalean, bakarrik ikusi behar ditugu, adibidez, martxoak 8, Me Too, bestelako, eta hor gazteak ziren, Gazteak ziren eta baita ere hor daude. Zer gertatzen ari da? Ba, egia da ikusten ari garen azkenengo inkestetan, badirudi, algoritmoak oso ondo funtzionatzen dituzte, dotela, eta hortatik ekartzen dauena da polarizazio bat. Eta nola, saretze hori dagoena eta oso positiboa dena eta oso errebindikatiboa dena, bestaldetikan ikusten ari dana, ba, erretroalimentazio hori gertatzen dela, eta horrek ekartzen dauena da polarizazio eta gorroto edo matxismo, segun zein arrazismo, misoginia, ba, metatzen dela. Eta bai, eragina egiten ari dela, bai, ikusten ari gara foku batzuetan eragina dekola. Bai, bai. Aipatzen dugu, sare sozialetan, zuk esan duzu, ez? Sareak sortzen direla, saretuta gaudela, baina era berean gertatu daiteke justo kontrakoa, hau da, sare sozialek eragitea, nik bakarrik sentitzea, Aldundiak askotan aipatzen du, ez dela berdina bakarrik egotea edo bakarrik sentitzea, eta gaur egun jende asko oso bakarrik sentitzen da. Hau zergatik gertatzen da, hain saretuta baldin bagaude? Bueno, nik uste dut hor faktore asko daudela, ez, jokuan. Izan daiteke, ba, geroz da seme alaba gutxiago ditugula, ondorioz anai arreba gutxiago. Etxean ere geroz da partaide gutxiago gara, gau etxean artean aiton amonekin eta harremana gutxitu da. Eta beste hainbeste faktore, baina gai honetara lotua, esango nuke, matematikak gaizki ez baitut egiten, 24 ordu ditu egunak, 8 bat ordu lo, 6 bat eskolan, eta gure neraben heren batek egunero 5 ordu ematen ditu mugikorrean. Hor zerbaitek ez du ondo enkajatzen. Tiempo de uso ez egokia. Hori, orduan, esango nuke, Aldundiak ondo esaten duen bezalaxe, ba ez dela gauza berdina bakardadea eta bakarrik egotea. Bakardadea ez baita neurtzen inguratuta gauden jende kopuruaren arabera, baizik eta zenbatekin dugun benetako harremana. Eta benetako harreman hori neurri handi baten hornitzen da buruz buruko harremanetan. Eta hori baztertzeak agian laguntzen du baita ere bakardade sentimendu horretan, azpimarra jarrita faktore gehiago daudela. Nik uste dut baita ere, bueno, hain zentratuko gara batez ere, nerabetan eta haur eta gaztetxoengan. Nola eragiten du, ez? Guzti honek beraiengan, sareak, konektaturik egotea pantailak, honek guztiak, nola eragiten du beraiengan eta batez ere noiz hasi behar gara kezkatzen, ez? Noiz esaten duzu, uf, zuk, izan dezakezu ja arazo bat, menpekotasun bat. Jo, ba, nik uste, asko ikusten da neraben artean, ba, harremantzerako orduan ere eurek uste dute konektatuta daudela, baina eske askotan bakarrik daude. Osea, ikusten dituzu kanpoan nerabeak elkarrekin gelditzen direnean, gu gure garaian gelditzen ginenean elkarrekin hizketan egoten ginen, lagunak gelditzen ginenean, eta gaur egun nerabeak geratzen dira, nire semeak ere bai, eta daude denak mugikorrarekin, eta azkenean daude bakarrik, daude 10eko kuadrilla baten, eta daude guztiz bakarrik, ez? Eta nik uste dut horrek azkenean, ba, reflejo bat da, eta horrek ere bakardade sentimentu bat ere ematen dizu, ez? Eta gero, bueno, pues noiz kezkatzen ari gara, ba lehen aipatu duten bezala, ez? Euren egunerokotasuneko betebeharrak eta euren hobbyak eta euren afizioak eta euren harremanak eta dena, alde batera uzten dituztenean, ez? Eta denbora guztian, ba, mugikor hori edo pantaila hori edo, eurek kontrolatzen du, osea, euren burua kontrolatzen duenean horrek, ez? Eta behar bat bihurtzen denean, ez? Osea, ez dagoenean erabilera sano edo osasuntsu bat. Nik uste. Eta hori, sare sozialak azken finean da erabiltzen dugun hitz bat gauza batzuk izendatzeko, baina Telmok ondo aipatu du, ez dakigu oso argi zeintzuk diren sare sozialak, zeintzuk bai, zeintzuk ez, eta baita ere ez da bakarrik zenbat denbora erabiltzen duzun, baizik eta ematen duzun denbora hori zertarako erabiltzen duzun, ez? Azken finean, esan ditugu, osea, gauza oso onak badaude, baina claro, erabiltzen badituzu 5 ordu bakarrik bideoak edo katuen bideoak ikusteko, eta katuen bideoak baldin bada ni tan mal, baina bueno, da ziberodio, misoginia, dana halako edukiak ikusteko, ba claro, hor sare sozial baten barruan zaude, baina ez zaude sozializatzen. Osea, nahiz eta harremanak hor egon eta harreman hitza hor egon, ez dago harremanik, eta gero jarraitzaileen kopurua edo kideen kopurua, nik ez dakit jarraitzaile, seguidores, like horiek, horrek ez zaitu betetzen. Osea, hori bada zenbaki bat eta errealitatearen parte bat izan daiteke, hau da, arrakastatsua izan zaitezke sare sozialetan, eta gero bakarrik sentitu, ez? Osea, azken finean hori seguraski influencer askok esango dute, ez? Nik jarraitzaile pila bat ditut, baina gero ni oso bakarrik sentitzen naiz, eta hori beste kontu erabat ezberdina da. Orduan askotan nahasten dugu eta egia da, osea, sozialitza hor dagoela, baina batzutan, ez dugu erabiltzen harremantzeko, horri bakoitzak erabiltzen du era baten edo bestean, eta erabilera batzuk arazotsuagoak dira beste batzuk baino, nahiz eta ordu kopuru berdinean erabili. Bai, bueno, ni hemen bai gustatuko litzaidake ni ez hitz egitea, ez di 35 urte bezala, baizik eta zer esaten didate ume txikirrak, zer esaten duten nerabeak, eta zer esaten duten gazteek adibidez, klasean, bale? Hasiko naz justo hau aipatu egin zalako atzo klasean bertan. Esan zidaten, claro, hemengoko ia gehiengoak joan gara psikologora. Nortzuk nire gurasoak, nortzuk joan dira psikologora. Nortzuk identifikatu egin dute zer gertatzen zitzaien, nola egiten zituzten dinamikak, nola ikusten ziren, ze motatako, identitateak zituzten, eta ni esaten nuen, ostras, eta ni esaten baldin badio nire aita amari edo nire amari juteko psikologora esango didate, neu zertarako. Orduan, hemen baita ere ipini behar duguna eta uste dut dagoela aspektu oso positibo bat dala identifikazio gehiago gertatzen dela. Gero joaten naz nerabetara. Zer gertatzen da, eta azkenengo orain dela 2 aste joan nintzen instituto batera, ez da lan, bai, prebentzio lan bat egiteko. Eta haiek esaten zidaten zan, claro, eske guri irekitzen dizkigute meloi batzuk dala, zergatik naz adibidez neska, zergatik naz, mutila, zergatik egiten da eta hau, zergatik gertatzen da beste hau, meloi asko irekitzen zai eta horrek zaurgarritasuna ematen zaio. Gero ematen diegu erremintak, benetan, erremintak akonpainamendu sakon bat egiteko. Ez. Orduan, horrek ekartzen dau baita ere bakardade eta nola nagoen ni mundu honetan. Eta daukaten ikuspuntua, ostras, oso sakona da. Ni bere urteekin ez nituen hor gauza horiek ikusten, ez da? Eta orain nola txikiei, ez da? Egin dugu orain dela, bueno, ikerketa gaude amaitzen, eta egin duguna dala jolas bat umeen bitartez, familiei bideratuta. Zergatik zeren eta ikusi egin duguna da, umeek egiten dutena da, gurasoei ikusten dutena, ez da? Eta, hartu egin ditugu haiek espresuki egiten zituzten esaldi bat. Eta hartuko dut bat, nik uste dut oso errepresentatiboa delako, ez da? Esaten dau neska bat 7 urteekin. Ni nire aitari deitzen diot señor móvil. Zeren eta ikusten diot beti mugikorrarekin. Orduan, bueno, pentsa dezagun zer jaten duten, zer dagoen inguru giroan, nola ikasten den, zein den, ze motatako hezkuntza digitala baita ere dekoten, nola hezten ari garen, eta nola proiektatzen garen haien aurren baita ere. Eta horrek ekarriko egingo dizkigu, bueno, erantzun batzuk, faktore batzuk. Nik uste dut hor, ez dakit adibide garbia jarri duela, gaur nerabetaz hitz egiten ari gara, baina nik uste dut gizartean dugun arazoa dela, osasun publikoko arazoa bat baita ere, baina ez dela gauzaz gertatu. Hitz egin dugu, atera dira, ez, polarizazioa komentatu du Estik, han baita ere komentatu da, geroz eta eragin gehiago duela beraiengan, eta agian, ideia bat jartzearren mahai gainean, gaur egun esango nuke ez dugula sinisten ikusten duguna. Baizik eta ikusten dugula sinisten duguna. Bai? Ikusten dugu sinisten duguna. Hori ez da gertatzen nahi gabe, bai? Baizik eta algoritmoak lehenesten duelako gure sesgo de confirmación hori, ez? Guk sinisten dugun hura. Baina ez hori bakarrik, baizik eta baita ere bere helburua delako gu pantailaren aurre mantentzea, baita ere bilatzen du inpaktu emozional bat. Zerk inpaktatzen du. Politikoki zuzenak diren iritziak edo politikoki zuzenak ez direnak. Bigarrena, ez da? Onerako eta txarrerako. Ados daudenentzat, baina kontra daudenentzat. Eta algoritmoak zer lehenesten du? Gutxi dakigu horretaz, baina askotan zer lehenesten da? Interakzio handiena lortzen duen edukia momentu gutxian. Bai. Orduan, politikoki ez zuzena diren ideiak noski lortzen dute interakzio askoz ere gehiago, zabaltzen da azkenean zer amaitzen dugu ikusten, gutxi batzuk sinisten da pentsatzen dutena, gehiengoaren iritzia izango balitz bezala. Bai. Hortaz, algoritmo kontaminatuen bitartez elikatzen baldin baditugu gure nerabeak, ba, gero ez da harritzekoa batzutan gaixotzea. Bai, guztiz ados. Eta pixka bat baita ere jarraituz pantailen kontsumoaren erabileraz eta bar, guzti hauek nola eragiten dute beraien garapen kognitiboan, ez? Eta beraien identitatearen eraikuntza horretan, zein eragin dute? Ba, ikerketek, bueno, nik egin ditudan ikerketa guztietan, ateratzen da oso argi, dala autoestimua oso baxua, bereziki eta hemen baita ere dago genero sesgo bat, bereziki hau oso aipagarria da nesketan, nola ikusten duten haien gorputza, nola sentitzen duten haien gorputza, eta zein gitzi emaiten duten haien buruak gero, ezta? Zeren eta orain egia da irudia oso, eske presentzia deko, oso garrantzitsua da. Baina joango gara adibidez orain askok nola egiten dituzte lehenengo erlazioak, ez da? Dauzkate hor adibidez Tinder eta horrelako plataformak eta zer ikusten dute lehenengo gauza. Irudia. Orduan, irudia orain oso garrantzitsua da. Eta irudi horrek ekartzen dauena, nola dagoen, ez da, eskema horiek edo eskema hegemoniko horiek, eragina oso zuzena dekot eta askotan, bueno, ja hori plano ikerketan, ez da, baina ni ja gero lanketa pertsonalean egin behar dodanean, honi buruz landu egin behar dugunean, eske da el melón, osea, hasten garenean hori buruz hitz egiten, bueno, bai, oso zaurgarri dira, oso zaurgarri. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzun Aiora honekin. Bai, pixkat Estik esan duen bezala, autoestima oso baxua eta autokontzeptu oso negatiboa baita ere, ez? Eta inseguridade pila bat, harremantzeko helduak, nerabe horiek helduak izatean ere bai harremantzeko zailtasunak, ez? Azkenean, harremanetarako gaitasun horiek ere ez dira, modu aberatsean garatzen, ez? Dena idatziz edo modu digitalean egiten da, eta gero, alde kognitibotikan esan duzun bezala, nik uste dut, bueno, gaur egun, hemen irakasle batzuk bazaudete, baina, arreta falta, nik uste dut alderdi kognitiboa ez dala garatzen, garatu behar duen bezala, zeren, bueno, ez, lehen esan dugun bezala, ez, estimulo pila bat daude, oso azkar, azkar, azkar dijoa, eta horrek ere zailtasun pila sortzen ditu, bai arreta, bai memoria, alderdi kognitibotikan, gaur egun, bueno, nik uste dut eskoletan ere ikusten dela, ez, zailtasun asko daudela ikasketa arloan, nerabeengan. Manuk irribarre txiki bat bota du arreta falta, aipatu duzunean, ez Nik uste dut danok, goi mailan, bigarren hezkuntzan, lehen hezkuntzan, baina claro, beraiek ohituta daude eta sinisten dute hori dela eta entretenitu behar ditugula, ez? Eta ezin dugu erreplikatu TikTokeko algoritmoak eskaintzen dien eduki horiek, eta gainera ezin dugula hain azkar, eta batzutan behar dela sakontasuna eta behar dela denbora gauzak ikasteko, eta beraiek dana ikusi nahi dute TikTokeko bideoak bezala balira edo YouTubeko bideoak balira, baina bider bi ikusteko oso azkar, eta claro, hori ez da bidea ikasteko. Orduan, egia da baita ere hezkuntza ez dela asko aldatu azken ehun urteetan, eta egia da baita ere geuk ere aztertu beharko genuela nola ematen dugun klase eta baita ere saiatzen, pixka bat eraginkorragoak izaten beraiei heltzeko, ez? Baina argi dago bai ohitzen direla, bizitza baita ere nik uste dut Estik lehen aipatu duela, ez? Momentuan izan behar da, izan behar da jarraian, izan da, egon behar da dena super eskuragarri, eta gaur ez da meloia irekitzeko, baina hezkuntza mailan eta gizarte mailan inteligentzia artifizialaren meloia ere, ireki beharko dugu, porque horrek ekarriko ditu zailtasun pila bat hezkuntza mailan, baina bueno, hizkuntza, osea, barkatu, hezkuntza eta lan eta gizarte mailan, eta hori baita ere somatzen hasi bai unibertsitatean eta pentsatzen dut baita ere, bigarren hezkuntzan eta Nik uste dut, Manuk ondo aipatu duen bezala, ikusten dela, ez? Azkartasun horren beharra, eta irakasleekin hitz egin ezkero, agian lehenengo gauzetako bat motivazio hori dagokionez esango dizue, pantailarekin ibili ezean, ez dugu bere arreta lortzen, ez? Eta zilegizko, hausnarketa da. Baina agian hor, momentu horretan ez, begiratu beharko genuke eta pentsatu. Ia ez duten arretarik jartzen, edo hobeto esanda, agian ia estimulatu behar ditugun arretarik ez dutelako jartzen, edo ez dute arretarik jartzen gainestimulatuak daudelako. Eta horren arabera gure ekintza, ez? Ze bigarrena baldin bada, alegia, gure praktika eskolan zein izango zen. Bai, Telmorekin esaten ari dauenarekin lotuta, azkenengo ikerketa honetan irakasleei egin diegu, ez da? Bueno, egin ditugu eztabaida taldeak, irakasleekin, lehen hezkuntzako irakasleekin. Eta ateratzen zen arreta falta, ateratzen zen, bueno, harrema, bai, batez ere garapen kognitiboan zailtasun oso handiak, dituztela, eta gero bestaldetikan, ba, bai, oso gain estimulatuak daudezela, eta dala, bale, nola bideratu hau gero hezkuntzan eta zerbait behar dugunean gehiago presentzialtasun hori, sakontasun hori, nola egin. Eta orain egiten ari direna, ez da, eskoletan da justoz atzerantz jutea. Ze gertatu egin zan, orain dela, pues, 5, 6 urte, ipini gintuz, bueno, badakigu, ez da, eskola mailan, dana pantaila digitalak, dena saiatzea, ez da, tableten bitartez, eta joan dira justo horren kontra orain. Saiatzen ari dira arnasguneak izatea eskolak, non ez daudezen pantaila digitalak, saiatzen dira berriro liburuak ekartzea eta derrigortzea irakurtzea. Zeren eta bestela, bai, garapen gero kognitiborako, ba, zailtasunak ikusten ari, eta gero ja unibertsitatean, ja, bueno, ja inteligentzia artifizialarekin da una maravilla. Claro. Una maravilla, una pesadilla depende ikusten den, osea, depende ikuspegiaren arabera. Baina, bai, erabat ados, eta egia da, teknologia sartu zen momentuan ere ez zegoela bermatuta teknologia horrek lagunduko zuenik. Gaur egun ere ez dugu, edo nik ez dut igual begi onez ikusten atzera bueltatzea dana eta teknologia ez erabiltzea teknologiak ere badaukalako alde onak, eta nik uste dut garapenaren aldetikan baita ere garatu behar dituztelako hainbat trebezi digital, ba, adibidez, mekanografian jakitea nola idazten duten, ez? Nik uste dut horrek, abantaila bat dela, ez? Jakitea ez dela behatz biekin hauekin egiten eta nola mekanizatzen den. Orduan, lehen ez egon ez da ere aurrera pauso izugarri hori emateko bermerik edo evidentziarik, eta orain, pixka bat konturatzen ere horretaz eta pixka bat atzeraka goaz, eta nik uste dut hor topatu behar dugula, orekaren bat, ez? Baina, bueno, egia da gizarte moduan eta lehen esan duguna, ez? Nerabeei buruz eta haur eta nerabeei buruz hitz egiten dugu, baina ezin dugu gure burua ahaztu eta azkenean geuk hartzen ditugu erabaki horiek, eta geuk ere hausnartu beharko genuke gure erabileraren inguruan eta debekuari buruz seguru hitz egingo dugula. Claro, gazteei debekatzea, baina zer egiten dugu gure erabilerarekin? Hausnartu egin beharko genuke gure erabileraren inguruan besteei debekatu baino lehen, ezta? Baina, bueno, hor uste dut badakit seguru galdera aterako dela, osea que Bai, nik uste dut, baietz hausnarketarako balio digula guzti honek, eta baita ere, ez bakarrik hausnarketarako, nik uste dut baita ere, bueno, ikasi behar dugula, ez? Ondo harremantzen bai sareekin, bai pantailaren, erabilerarekin, eta bueltatuz pixka bat baita ere haur eta nerabeen eta, hezkuntzarekin lotuta, ez? Hezkuntza hau nork egin behar du, nork dauka ardura, familiak dauka ardura, sistemak dauka ardura, esan nahi dut, hezkuntzak dauka ardura, ikastetxeek, nun jarri behar dira mugak eta zein da adibidez, ez dakit, familiaren rola kasu hontan? Begira, azkenengo ikerketak oso argi ikusten da, egin behar duguna da komunitatea egitea. Hori ezinbestekoa da, ezin dugu ipintzea bakarrik fokua eskolan, ez soilik familian, ez soilik haurrengan, baizik eta komunitatea ekartzen dagoena da eskola, familia, haurrak, baina ez soilik haiek, baizik eta beste agente batzuk, adibidez, gizarte zerbitzuak, adibidez instituzioak, adibidez, bale? Orduan ikusi behar dugu eta saiatu egin behar gara bertara joten, zen eta bestela geratzen da, eta irakasleek lehen hezkuntzako eta are gehiago haur hezkuntzako irakasleek sentsazio dekote daukatela zama guztia haiengan, zen eta ikusten ari dana da, ostras, ume txikiek gero eta espazio, kalitatezko espazio gitxiago dituzte adibidez haien familiekideekin, eta batez ere gurasoekin, zen eta bai, amama eta aititerekin, baina ez hainbeste haien gurasoekin. Orduan, ikusten ari dutena da, ostras, limiteak ipintzen ari gara gu eskolan. Orduan, hori ezinezkoa da. Egon behar da berba gehiago, komunitate gehiago, eta oso zaila da eraikitzea. Ze, ikusten ari dana, eta irakasleek esaten dutena, eta saiatu egin garenean, adibidez, ba, bai, ni familiekin joaten naizenean, adibidez, hanpatik deitzen naute. Eta adibidez ipiniko dugu, eskola edo ikastola bat nahiko handi, zenbat etortzen dira? 7. 7 familiakide. Dago zerbait hor landu egin behar duguna eta pentsatu egin behar duguna, ez da? Nik uste dut hor gako oso polita dagoela, gainera lehen Telmok esan du, eta horrekin batera bakartiago sentitzen garela, eta justo falta zaiguna da komunitatea, eta komunitatea da behar duguna, ez? Nik bai somatzen dutela gizarte individualistago baten gaudela, aspaldi, eta justo behar duguna da, ba hori, individualismo horretikan bueltatu eta pixka bat ulertu gure arazo edo arazo hau edo auzi hau ez dela konponduko bakarrik hori hezkuntza digitalarekin eskolan, baizik eta hori, konpainiatuta edo lagunduta egon behar dela, ba hori politikekin eta baita gero sare sozialei duten erantzunkizuna eskatu, horrek eskatzen ditu politika publikoak, eta baita ere beste kontu batzuk, eta gero gurasoen lana, argi dago, ez? Claro, umea uzten bada eskolan, umean hezitzeko, eta gero etxean ez bada zer egiten, claro, hor beste arazo bat daukagu. Orduan, baita ere nik uste dut gizarte honetan falta zaiguna kasu askotan da denbora, ezta? Denbora, harremantzeko, ondo egoteko, eta gauzak behar diren bezala egiteko. Baina aldi beren, gure atzetikan sare sozial horiek daude bultzatzen, ba, dana izan behar dela azkarra, dena egin behar dela, azkar, izan behar garela super arrakastatsuak lanen, lan egin behar dugula 10 ordu, orduan, claro, hori ez da bateragarria. Nik uste dut hor, bueno, igual pixka bat desberdintzatik, hezkuntzaren digitalizazioa eta gero sare sozialak eta bar, baina, bueno, hori matizatuta esango nuke, neurri handi baten erantzukizunak arduraren arabera dijoaztela. Orduan, arduratsuak ez diren teknologiak ezin dute erabilera arduratsu bat eskatu ume bati. Hortaz, lehenengo ardura jarriko nuke teknologietan, beraiek baitira produktu hauek sortu eta elikatzen direnak horretaz. Gero instituzioetan, komunitatea, familia eta azkena haurra izango litzateke. Ez haurra eskatu, ez, egin ezin duen zerbait, ezta? Beraz, esango nuke, auzia berez ez dagoela ondo edo gaizki erabiltzen. Horrela planteatu ezkero, egiten duguna da hutsalduz produktu hauen benetako izaera, eta gainera erantzukizun guztia jarri erabiltzailearengan edo bere hezitzailearengan. Eta ez da teknologia neutrala esan dugun bezalaxe. Ari garena da pertsona bati laguntzen, gaitasuna geratu ditzan, munduan dauden pertsona aberatsen eta inteligenteenak diseinatutako produktu kakotxen artean adiktiboekin harreman egoki bat izateko. Egin ezin duen momentu baten. Hori askatasunaren printzipioen kontra joatea da. Hortaz, lehenengo erantzukizuna teknologietan daude. Eta hortik bera, joango gara pixka bat elikatzen. Eta komunitatea nire ustez oso garrantzitsua da, baina ez ditzagun besteen ardurak ere hutsaldu. Ba, bai, joan beharko dugu Metarengana eta Mark Zuckerberg eta hauengana eta ze ardurak eskatu ere. Bueno, hemendik 2 astetara, jakingo dugu. Ze guantxe auzitan daude. 1500 auzi ditu Metak, 1500 auzi, guantxe dijoa hirugarrengoan, eta 3 astetara jakingo dugu, bueno, izango dan, epaitua, bai edo ez. Orduan. Ba, ikusiko dugu, atento egongo gea. Hala ere pixka bat gaiera bueltatuz, zuek usten duzue helduak, guk, geuk, adibidez, eredugarriak geala, haurrekiko eta gazteekiko, benetan eredu ona gara? Bueno, ni pixkat aurreko galderan harira baita ere ez, familia eta horixe esan behar nuen, ez? Azkenean familia, eredu da, helduok gara, haurrek eta nerabeek gaituzte eredutzat, ez? Eta, gu ez gara askotan kontziente gure mugikorrekin eta pantailekin daukagun erabilerarekin, ez? Osea, gu orduak eta orduak pasatzen zaizkigun mugikorrekin eta ez gara kontziente guk gerorrek daukagun, arazoaz edo izan dezakegun menpekotasunaz, ez? Eta gero, nik uste dut baita ere, gaur egun, mugikorrak edo sare sozialak bihurtu dira lan tresna baita ere, ez? Osea, heldu askok lan egiten dugu mugikorrarekin, lan egiten dugu sare sozialekin, eta, claro, hori, nola adierazi zure seme alabei, ez? Lanean nago eta beraiei esaten diozu mugikorra alde batean uzteko edo sare sozialak uzteko eta zuk erabiltzen duzu lanean zauden aitzaki horrekin, ez? Hor, neri zaila egiten zait, ez? Pixkat, nire seme alabak ere bai, ez? Hezitzea, ni mugikorrarekin lanean ari naizen bitarte hortan, ez? Iruditzen zait zaila dela, baina kontziente izan behar gara oso, eredugarria gerala beraientzako, bai onerako eta bai txarrerako, ez? Bai. Ba, bai, azkenen esponjak dira eta dana kopiatzen dute. Bai, a ber, egia da, a ber, saiatuko naz relatibizatzen, ez da, eta ikuspuntu guztiak, bai, zen, eta oso zaila da. Lehenengo gauza ama edo aita izatea oso zaila da. Orduan, dilema asko gertatzen zai, ez dakite, eta oso, eta gainera oso, bai, errealitate kontraesankorran bizitzen gara, ez da? Zen, eta alde batetikan dekogu erresponsabilitate hori, ez da? Eta Telmok oso ondo azaltzen dau, ez da? Dala, ostras, baina baita ere, zertan gaude, Zer gaude erabiltzen. Badakigu ziur zer erabiltzen dugun, ez, izatez ez daukagu, ez dakigu nora doan informazio hori, zertara erabiltzen dugun, eta horrek ekartzen dauena da kontraesana eta dilemak. Eta erronka oso garrantzitsuak, hori alde batetikan, ez da? Orduan, hor, dilema oso importanteak gertatzen dira gure bizitza arruntean, ez da? Eta gero, egia da, ni banoa, ez da, zer esaten didaten adingabeak edo esaten diete, ze eta ikerketa honetan parte hartu izan dute, zuek jakitearren 5 urtetatik 12 urtetara arte, ez da? Eta izan dira 222 ume, asko, asko, Euskadikoak. Eta bertan oso argi daukate, esaten digutena eske ikusten digute. Ikusten dote nola erabiltzen dugun. Eta oihartzuna, pues bueno, da ikusteko gutxienez zer egiten dugun. Eta hor adibidez, ipiniko nuke beste faktore bat, ez duguna hitz egin, da baita ere kontrola. Nola normalizatzen dugun kontrola, eta oso txikitatik zen, eta gero, ikusten ditugu inkestak, ze gertatzen diren polarizazio honekin, ze gertatzen ari dan gazteak eta seguritatearekin, eta ni ikusten ari naizena nire azkenengo ikerketetan, dala txiki txikitatik daukatela adibidez erloju digital bat ikusteko nondik joaten diren, ze gertatzen den, zerbait gertatzen baldin bada abisatzeko eta begira zer esan zidan ume batek. Ostras, niri lapurtzen baldin banaute lehenengo gauza egingo dutena da nire erlojua digitala kentzea, ez dakit zertarako daukadan hau. Eta ni pentsatzen, claro, eske logika deko umeak esaten ari didana. Orduan, baita ere pentsata zertan hesten ari diren, ez da? Eta kontrolarena oso sartuta daukaten diskurtso eta errelatoa da. Haien seguritateagatik. Ostra, ba. Oso ados, gainera esperientzia konpartitzen dut, guantxe etorri zait burura, bueno, zer, nahiko barregarria, eh? Orain dela 6 bat urte edo Leitzan han, LH5eko ikasle batzuekin eta lanketa txiki bat egiten, eta umearek ere berdina esan zian, jo, eske geolokalizatuta nago une oro. Esan zian da, esan zian, bueno, ba, nik hor uste dut bi edo gehiago bide daude hausnarketarako, ez? Baina alde batetik behar esan duena, ez? Txiki txikitatik LH5etik ulertzen badu asko maite duen pertsona batek kontrolatu izan behar duela, gero hortik ez horren bestera, baita ere, kakotxen artean asko maite duen pertsona batek kontrolatua nahi izan nahi duenean, zer izango ditu, aukera gutxiago edo gehiago hori normalizatzeko. Bai, a ber, ze nolako irakurketa egiten duen hortik. Claro, eta gero nor jungo da hori izatea txarra dela. Ez? Alde batetik, eta gero bestetik, LH5, Leitza bezalako herri baten LH5etik egunerokoan aurkitu ditzazken egoeren aurrean, erantzunak klik batera uzten baldin badiogu, hortik ez horren bestera, bestelako auzien aurrean aurkitu ezkero, izango ditu pertsona horrek gaitasunak erantzuteko, klik hori eskura ez badu. Orduan nik uste dut ez egindako gogoeta oso aproposa dela, zentzu horretan, ze segurtasun oso gutxi ematen du. Tangibleki. Ze lehenengo gauza esan duen bezala, smartphonea edo mugikorra edo erlojua kenduko dio. Bai, guztiz ados. Oso listoa, zure ikasle, bueno, Bai, bai. Esan dut barregarria zala, oain gogoratu nahi, beti ahaztu egiten zait. Ze ume harrek esan zidan, baina ez kezkatu, Telmo, ze nik erloju hau txirrista azpian uzten dut, eta herritik ibiltzen naiz. Bai, gainera. Wow! Bai. Orduan, esperantza badago. Bai, bai, baina hori Telmok komentatu egin dauenarekin, ni familiekin asko lan egiten dudana da, ikusiko dote bidea, ikusiko dote, zuek ipiniko duzue pin parentala, ez dakit zer, baina danak egin dugun moduan, zeren eta da nerabezaroaren parte edo ume txikirraren parte, orduan, ondo dago, hala eta guztiz ere esan beharra dago, ni beti argitasuna gustatzen zait emotea, dala, eta hemen konkretuki Euskadin eta hemen Gipuzkoan, herri askotan, niretzako oso estrategia positibo bat eraman izan da herri askotan, dala, daudezela gune batzuk, dala gune espazio seguruak bezala, ipintzen dutela adibidez, dala pegatina bat, eta badakizu ume horrek joan ahal dala bertaratzeko eta deitzeko. Orduan, ekartzen dagoena, eta ni horrexegatik daukat esperantza gizartean. Estrategia positiboak eta kreatiboak eraikitzen ditugu oraindikan. Orduan, bertatik igual pentsatu egin behar dugu, jarraitu egin behar dugu berba egiten eta kreatiboak izaten. Baina arazoa noraino iritsi dan, gaur egun nerabeen artean ere, banantzen dira, elkar banantzen dira, bikoten artean, ubicación en tiempo real, ez? Euren artean, ez? Nolabait hori ere azkenean, ba, kontrola da, ez? Nahiz eta eurek ez dute hori ikusten, baina euren artean banatzen dira, ba, ateratzen direnean, bikote diren horiek ubicación en tiempo real, eta hori nik uste dut arazo ikaragarria dela. Bai, bai, kontrol aldetikan, pff. 100%. 100%. Bai. Beste gai bati eutsi nahi diot orain, honekin baita ere, zerikusia duena zuzenki gainera, eta, azken egunotan, bolo-bolo ibili den gai bat. Espainiako gobernuak 16 urte beherakoei sare sozialen erabilera debekatu nahi die. Nola ikusten duzue zuek hau? Uste duzue onuragarria izango dela? Ez? Bai? Neurri eraginkorra izango dela gizartearentzat? Ze nola ikusten duzue? Bueno, nik eraginkorra, zalantza handia dakat. Azkenen nerabek bilatuko dituzte euren moduak sare sozialak erabiltzeko. Nik uste dut hemen funtsa dela heziketa bat, ez? Heziketa eta ez da, debekua niretzat ez da inoiz izan. Debekua así porque sí, ez da inoiz izan, eraginkorra, ez? Osea, nik uste dut, sistemak, leheno Estik esan duen bezala, komunitate bat sortu edo hezkuntza sistemak edo, nolabait heziketa egoki bat edo erakutsi egin behar dela, ez? Sare sozialak nola erabili debekatu beharrean, ez? Eta txiki txikitatikan nik uste dut, ez dela ja 16 urtetikan aurrera ja libre eta nahi duzuten egin, ez? Uste dut hori arriskutsuagoa dela. Bai, ni ados nago heziketa garrantzitsua dela, baina baita ere igual pixkat, divulgatzen dugun modua baita ere, ze askotan titularrak, badakigu, klik baita ere hortxe dagoela, berez ez zaio ezer debekatzen nerabeari. De hecho, ez zaio sare soziala debekatzen nerabeari, debekatzen zaiena da enpresa zehatz batzuei bere produktu potentzialki kaltegarriekin nerabeengana iristea. Hori Australian egin dena. Orduan, gu ez gara hitz egiten ari Mastodon sare sozialetaz, adibidez. Ari gara produktu zehatz batzuei, enpresa zehatz batzutaz. Orduan, ez zaio, legeak ez du jasotzen debekua sare sozialetara. Baizik eta enpresa batzuei, zehatz batzuei, bere produktu potentzialki kaltegarriekin nerabeengana iristea. Eta hori da hain zuzen hemen egiten duguna, offline munduan. Ze adibidez, nerabe bati ez zaio debekatzen diskoteka batera sartzea. Baizik eta debekatzen zaio diskotekari nerabeengana ez iristea. Eta horren ardura diskotekak du. Horregatik jartzen du pertsona bat horren atean aurrean, ezta? Eta hala eta guztiz ere, baten bat sartu ezkero, isuna ez du nerabeak ordaintzen edo bere familiak, baizik eta diskoteka berak. Eta hori bezalaxe beste kasinoekin eta abar, luze bat. Hortaz, hori da hain zuzen online munduan aplikatzea, offline dugun erregulazio berdin-berdina, besterik ez. Eta nik uste dut, neurri batzuk jarri behar direla, eta jarri ditugula gure gizartean luze eta zabal, urrutira joan gabe gidabaimena. Inork, 16 urtetik behera, inork ezin du gidatu. Guain, hori nahikoa da? Ez da nahikoa. Zer egin behar dugu? Hezitu baita ere, gauza batek ez du bestea kentzen, ez? Ez da dikotomikoa. Eta gainera ez da soilik hezitu, baizik eta errepideak seguruagoak egin. Alegia, algoritmoak seguruagoak egin. Eta kotxeak baita ere, ez da? Hortaz, nik uste dut, ikuspuntu global batetik ikusi behar dugula. Nire ustez, neurria da oso aproposa, baldin eta, baldin badijoazte beste neurri batzuk horiek elikatzen. Eta heziketa da horietako bat. Hemendik? Bai, ni pertsonalki nahi neban zuei entzutea, zen eta egia dan garatu nahi nebala nire iritzia. Ni egia da ez naizela debekatzailea, ikusten dodalako ez doala inora. Ipiniko dut oso adibide konkretu bat, pornografiarekin, pornografia heterosexistarekin. Badago tabu sozial oso handi bat honekin, eta familiek ez dakite nola landu hau. Zer egiten da, pin parentala ipini, eta egia da, dala tresna bat oso ona adibidez ipintzeko barrera bat. Lehenengo barrera bat ipintzeko. Hori ekiditzen dau nerabei, ume txikiei, pornografia heterosexistan ezartzeak? Ez. Zergatik zeren eta bideak ikusten dituzte, badauz bide asko eta sartzen dire. Orduan, horrek ekartzen didana da, eske hitz egin behar da honi buruz, hitz egingo beharko da sare sozialei buruz, nola sartu sare sozialetan, zer inplikatzen dau sare sozial batean egoteak, zer inplikatzen dau argazki hori, igotzeak, zergaitik eta zertarako, baina berriz, neuk egiten dut nire buruarekin hori lehenengo gauza, ezta? Nik esaten diot adibidez, ume, nik orain ikusten dut nire hurbilan dauden egoerak, ezta? Eta nik ikusten ditut nire lagunek igotzen dituztela haien seme alaben, ezta? Oso txikiak, hau da, 6 hilabete, 5 hilabete, horrelakoak. Baina ipintzen diote horrela como, bihotz bat haien aurpegian. Horrela ekiditzen da guztia. Ez, zertarako eta zergaitik igo egin dozu hori. Orduan, hor dago heziketa bat, non egin behar deguna eta komunitatean hitz egin behar deguna. Eta ez da bidea hori argi dekot, ez eskutatzea, ez hitz egitea, zen eta ikusten dut pornografiarekin oso argi, baina, bueno, bai, nahi neban zuei entzutea, zen eta egia da enpresena eta makro horretan, ni askotan gizarte langile moduan galtzen naz, baina bai, ikusten dut Telmorena, bai, bai. Ni ados nago guztiekin. Nik uste dut hori joan behar garela titularraz haratago eta ez dela bakarrik adin kontu bat edo debekua edo ez debekua, ze ez dagoen argi zer debekatuko duten, nola debekatuko duten, baina asko gustatzen zait eta nik askotan erabiltzen dut ez bakarrik gidabaimenaren adibidea, baizik eta automozio guztiaren adibidea, ez? Eta nik uste dut bide horretan gaudela eta bueno, ba, gaur egun kotxe bat erosten duzunean beti eduki behar du segurtasun uhala, eduki behar du airbaga, eduki behar du frenoak, dena egoki eta bestela ez dituzte kotxeak saltzen. Orduan nik uste dut begi onez ikusten dudana da behar hori edo erantzukizun hori, ba, halako produktuengan jartzea eta esatea, zuk ezin duzu zure produktua kanpora atera, ez baditu minimo batzuk betetzen. Orduan, eta claro, gaur egun imajinezina da, ez? Ba, gurutzatzea kaletik, ba, bide gorri, osea, paso de zebrarik gabe, semafororik gabe, baina claro, momentu hontan ez ditugu semaforo horiek, ez ditugu gure paso de zebra horiek, ez dugu ezer. Orduan nik uste dut helburua dala honi buruz hitz egitea eta pixka bat, ba, sortzea nolabaiteko arautegi bat edo gidaliburu bat jakiteko eta danok ukitzeko marko berdina, ezta? Bestela ezinezkoa da. Bueno, garbi daona da oraindik gauza asko diteula egiteko, ikasteko, hausnartzeko, eta bar, eta bar. Bukatzen joateko, pixka bat goazen, hola, zuek nola ikusten duzuen etorkizuna momentu hontan, gai honen inguruan, bixi-bixi, bale? Eta hori, zer espero dezakegu pixka bat, ze azkenen gaur egungo belaunaldi hau, gazteen belaunaldia baita ere heldutuko da eta pixka bat, zeintzuk dira datozen urteetan ikusten dituzuen horrela arrisku nagusiak, eta zeintzuk dira ditugun aukera positiboak? Jo, eta hau bukatzeko, eh? Bukatzeko, hola, bixi-bixi, pim pam. Nik positiboki bukatuko dut ba, gai honi buruz hitz egiteak ja zeo zer esan nahi du, ezta? Orduan nik uste dut esperantza dagoela, konturatzen hasi garela, hausnarketa bultzatzen ari garela, ikusten dugula legediak sortzen direla, estatu mailan, bai Australian, Frantzian. Orduan nik uste dut konturatzen ari garela eta pixka bat igual orain hausnarketa hasi dela eta hausnarketa hasten dugunan horretan nik uste dut martxan jarriko ditugula mekanismo horiek eta hobetuko dugula, ez? Nik uste dut hori izan behar dela helburua. Ez du gaurtik biharko lortuko, baina bai aurrera pausoak emango ditugula eta horretarako, ba, aditu komiteak egin dira, baita ere, aholkuak daude, kontua da gauza horiek baita ere denbora eramaten dutela. Orduan, baina nik uste dut bide onean gabiltzala eta etorkizunean, beste arazo batzuei aurre egin diegun bezala, baita ere hau kudeatuko dugula eta moldatuko garela eta gai izango garela teknologiarekin bizitzeko, ez? Azken finean hori izan behar da helburua eta egokituko garela baita ere, baina teknologia ere egokitu behar da pertsonei eta ez esplotatu pertsonen zaurgarritasun horiek, ezta? Eta hori da eskatu behar diogun gauza bakarra behar bada. Bai, nik ere pixkat ikuspuntu esperantzatsua daukat, ez? Nolabait, gizartean dagon arazo bat da, bai, bere garaian, alkohola, tabakoa, ez dik esan duzala bezala, pornografian inguruan bezala, eta ari direla medioa jartzen, ez? Nik uste dut helduok ere gero eta kontzientego garela dagoen arazo hortaz, eta medioak ere jarriko dira, ez? Bai, iruditzen zait, irakatsi egin behar dela, ez? Osea, guk ere ikasi egin behar dugula, zeren sare sozialek ere badute bere alderdi positiboa, ez? Badituzte gauza onak eta jakin behar da, nola erabili, ez? Bestela, psikologo bezala, bai ikusten dut, ez baldin bada, ikasten nola erabili eta irakasten ere bai nerabei, arazo psikologikoak ere, handiak daude eta egon daitezke, ez? Baina, nik uste dut, denok daukagula ikasteko eta irakasteko gero. Poztasunez entzuten zaituzte, zeren eta askotan honi buruz hitz egiten dugunean, askotan joaten dira jendea edo joaten da jendea en plan, ez dakigu zer egin behar dugun, ez da? Eta ez ni beti ikusten ditut argita, bueno, bai, badaude iluntasuna eta fokuak ipini behar ditugu eta garrantzitsua da horri buruz hitz egitea, baina uste dut jendea kreatiboa garela, benetan, eta egin ahal ditzakegu gauzak eta estrategiak eta makro horretatik lan egitea, eta, bueno, hau da espazioa, osea, uste dut hala adibide oso ona horrelako espazio bat eraikitzea, honi buruz hitz egitea, eta mahai gainean ipintzea, bueno, daudezen erronkak eta daukaguna egiteko. Nire uste dut oso antzeko pentsatzen dutela. Zentzu horretan nik uste dut, lozorro digitaletik nolabait esnatzen ari garela, baita ere Europa bezala, konturatu gara, neurri handi baten kolonia digital bat garela, eta horrek ez dakarrela ezer onik, maila askotan, demokraziatik hasi eta gure txikitara arte. Eta gure infrastruktura digitalak eratzen ari garela, ja Gaia X eta Eurostack bezalako proiektuekin, eta beraiek esan duten bezalaxe baita ere herri mailan. Nik uste dut altxa burua bezalako mugimenduek, zer esan handia dutela gaur gaurko egoeran, ja aspalditik, orain dela 6 urte edo ikusi zela arazo bat, eta elkartu direla komunitate horiek eratuz, eta pegatina horiek, eta beste hainbat, ekimen, ez? Eman diala aurrera. aurrera, instituzioak mantso baino badatoz laguntzera baita ere, eta nik uste dut, argi, ba, orainaldia, iraganan ondorioa dela, berosotasunean. Horrek esan nahi du etorkizuna gaurko orainaldian ondorioa izango dela, ezta? Eta orainaldia baldin bada, ba, Europa ja esnatuta, komunitatea lanean, instituzioak legeak, jarri nahian, ba, ezinbestean etorkizuna iragana baino hobea izango dela. Ba badakau, eh? Badakau hemen lantzeko, etxeko lanak egiteko, eta bueno, oraintxe bukatzeko, horrela galderarik ez dakit dakazuen, galderentzako horrela denboratxo bat edukiko deu baita. Horrela norbait animatzen baldin bada. Inor? Azken aukera. Bueno, ba, besterik ez baldin badago, ba, mila esker guztioi gaurkoan etortzeagatik, eskerrik asko Aiora, Manu, eskerrik asko Esti, eskerrik asko Telmo gaurkoan gurekin egoteagatik, eta baita eskerrik asko zuei guztioi ere gaurkoan gurekin konektatzeagatik, eta ba, laster arte, eskerrik asko.